Ni oso azarre bai, kriston azarria ero dixuan, ona tertulian, eta telebistan da bizen, eta horre politiki dugu, eta hori gentuza guzti hori. Ez dixuan sinistu, oso defensa txarra itxixuek horrek Euskal Herri danak, geixenak. Batzuk dituk epelak, beste batzuk dituk, lotzabako batzuk. Zakik tema bat, 5 urte dituk eta desagertu zana. Danabisak eta gorata eta bera, egunero berbetan, aktibitate maleoz, personak hiltzen. Da horre goteitxu, deneueko jentia, zoekoa, antzerakoak, ero bardinak, da guria bebai batzuk, guria bebai, plante eto, eta bera, eta ordu bentien, eta bera. Eta pasadan gerrekoa zer. Nio pez, perra pez. Sekula bez, nio pezko esaten, orduan nintzua zen, 5.000 persona, Naparroen garrek ezuan egon da, la mila, 5.000 hiltzua zen, y no pasa nada. Esto pasa también. Da sartxan egoten, nege kafi hartzizu aldeko baten da, deia elpizizuak ez. Da deian idaztizioak batek, Moreno, Portugaleteko gara pentsatu izua. Da txakarzak laro eta 16 urte, de idaztizioak hastien behin, kolako keja bat, entzu. Ero Rajoen kontra, ero Estaginez en kontra, da Republiken alde, etxo biara moruan etxixok. Da esate xozak, gure errixien moroko egizak ez. Baina, bakarra. Beste etxu bat egiztu, normak edeiako periodistak Ramon Bizkaino eta horra etxu, lotzabako batzuk. Horra etxu, sí pero no, beti abizak sí pero no. Beti abizak eta gorata eta bera. Da berdin zineak gerra zibilean, ez da sekula etarabez,